Kaixo guztioi, hurrengo azterketa egingo dugu, 1988 urtean, ekainean agertu zen ariketa bat. Esaten digute, alde batetik daukagula satelite artifizial bat 50 kilogramokoa, eta bere orbita izango dela lurraren erradioaren bikoitza. Hori gara puntatuko dugu, eta kalkulatu behar dugu, satelite hau azten bada lurrazalean eman behar diogun energia, orbita horretan jartzeko, eta baita ere orbita horretan izango duen abiadura orbitala. Eta gero bestetik, esaten digute, behin orbita horretan dagoenean, zenbateko energia eman behar diogu lurraren eremu gravitatoriotik alde egiteko, hau da bere IS abiadura izateko. Lehenik eta behin jasotzen ditugu datuak, satelitaren masa 50 kilogramo, lurraren masa urrengoa da, lurraren erradioa RL 6,37 normalean emango digute datu hauek, baina kasu honetan ez digute ematen, beraz, interesgarria da, bai lurraren masa zein lurraren erradio jakitea. Eta azkenik, gure orbitaren erradioa izango da lurraren erradioa, baina bi aldiz, beraz egiten dugu hau bider bi, eta horrengo ematen digu guztia sistema internazionaleko unitatetan neurtuta kilogramo eta metro. Hau da gure problemaren eskema, daukagu gorputz bat hasieran lurrazalean, eta egin nahi duguna da honi abiadura, hau da energia zinetiko jakin bat emon, eta horrekin kapaz izan behar da orbita honetara heltzeko eta orbita honetan mugitzeko. Gogoratu, orbita honetan mugitzea nahi badugu, izan behar du abiadura jakin bat, abiadura orbitala. Beraz, egingo duguna izango da kalkulatzea zenbateko energia eman behar diogun gorputz honi onarte heltzeko. Aurreko bideo batean, azaltzen genuen zer zen jaurtiketa abiadura, hain zuzen ere hau, gorputz bat orbita jakin batean jartzeko beharrezkoa dugun abiadura, ariketa honetan eskatzen digute zein den eman behar diogun energia. Ingo duguna da kalkulatu zein den jaurtiketa abiadura, eta gero abiadura horrekin kalkulatzen dugu zenbateko energia zinetikoa, gogoratu energia zinetikoa dela bat zati bi masa bider abiadura karratura, eta orduan hau kalkulatzerakoan gero energia zinetikoa kalkulatuko dugu. Hemen agertzen dena G eta M, hemen agertzen G da gravitatearen konstante unibertsala, M izango da lurraren masa, R txiki hau izango da gure orbitaren erradioa, baina hori ja badaukagu kalkulatuta, beraz, adierazpen hau kalkulatuko dugu. Egin duguna izan da R honen barruan bi RL, beraz, bi bider bi egiten denez hemen lau RL geratzen zaigu, hau egiteko atera dugu MKT, bi hauen arteko MKTA lau RL karratu, hau biek biderkatzen, orduan hau ona gora doa eta ona, eta geratzen zaigu hau, lau RL ken RL izango da 3 RL, eta azkenik pizkat ordenatuz, bi zati lau ematen du bi, hemen goien daukagu RL eta hemen behan karratura beraz bat besterekin doa, eta azkenik hau da adierazpena, orain egin behar duguna da, hemen barruan gure datuak sartzea. Behin datuak sartuta egiten dugu eragiketa, hau kalkulu hau eman behar digu hau, eta honen errokarratu egiterakoan, ematen digu 9.605. Notazio zientifikoan adierazita, 9,7 bider 10 berriru metro segundu. Hau izango da gure jaurtiketa abiadura, baina lehen esan dugun bezala eskatzen digutena da jaurtiketa energia. Kalkulatzeko emandako energia zinetikoa, jaurtiketa hori egiteko, egiten dugu bat zati bi, M txikia, bider, abiadura jaurtiketa karratura. Kasu honetan abiadura jaurtiketa lehen kalkulatu dugu, honen karratu, egiten dugu kalkulua, eta ematen dugu eskenean 2,35 bider 10 ber bederatzi, eta nola energia den juletan eman behar digu. Eta hau izango da eskenean gure lehenengo erantzuna. Hau izango da gure gorputzari eman behar diogun energia, hemetik hasita orbita honetara heltzeko, eta orbita honetan abiadura orbitala egiteko. Bestetik, eskatzen digute baita ere kalkulatzea abiadura orbitala, beraz, atalak bizati ditu. Alde batetik egin dugu ja lehenengoa, eta bigarrena abiadura orbitala. Kasu honetan, abiadura orbitala kalkulatzeko, baita ere bideo bat daukat eginda zeinetan azaltzen dugun adierazpena nondik datorren, baina zuzenen erabiliko dugu, gogoratu abiadura orbitala bakarrik importatzen du orbitaren erradioa. Beste bidat, eta baita ere, eremu gravitatoria sortzen duen gorputzaren masa, baina ez gure gorputz txikiaren masa, beraz, 50 kilogramo hauek ez dire inondik agertu behar. R hau da orbitaren erradioa, eta lehen kalkulatu dugu orbitaren erradioa hau dela. Beraz, datuak sartuz kalkulatuko dugu abiadura orbitala. Behin datuak sartzen ditugunean, honen adierazpena hau ematen du, errokarratu egiten dugu, eta emaitza da 5,6 bider 10 berriru metro segundu. Eta hau izango da abiadura orbitala. Hau izango da gure sateliteak orbita honetan egon nahi badu izan behar duen abiadura. Orain, B atalean gure gorputza hemen dago. Eta gure gorputza hemen dagoenean galdetzen digute abertzain energia eman behar digun alde egiteko. Alde egitearen hori askotan erabiltzen dugu IS abiadura. Baina konturatu behar dugu IS abiadura erabiltzen dugunean adierazpen hori lortzeko gure gorputza hasiera batean lurraren gainazalean dagola, eta horrek ez dago besteko garrantzirik, baina gorputz hori geldirik dago.
Eta orduan hortik ateratzen den adierazpena, forma bat dauka. Baina kasu honetan gure gorputza, nola orbita honetan dagoen, badauka bere abiadura orbitala, beraz, ies abiaduraren formula aldatuko litzateke. Orduan beste gauzatxo bat erabiliko dugu kalkulu hau egiteko bigarren atala. Nik badakit, gorputz bat orbita jakin batean mugitzen denean daukan energia. Deitzen da energia orbitala, eta hori bideo batean baitera saltzen dugu. Adierazpen horretatik abiatuta eta ikusita infinituan izan beharko luken energia, egingo dugu energia mekanikoaren kontserbazioa, eta hortik aterako dugu zenbat energia falta zaion infinitora heltzeko. Esan dugun bezala, lehenik eta behin kalkulatuko dugu zenbat energia daukagun orbita honetan. Eta horretarako, energia mekaniko orbitala. Eta, esan bezala, bideo batean dago, eta hau da bera adierazpena. R hau izango da, gure orbitaren erradioa lehen kalkulatu duguna. Beraz, kalkulatuko dugu zenbatekoa den hau. Kalkulu hau egiterakoan, hau ematen digu. Gure gorputzak orbita honetan dagoenean, bere energia mekanikoa edo guztizko energia izango da 78,43 bider 10^7 joule. Bale, orain, nahi dugu infinitora heltzea. Eta bi gauzak izan baritugu kontuan. Infinituan bere R, bere posizioa izango da, obviamente, infinito, ez da? Infinitora ematen dugulako. Eta bestetik esaten dugute, zenbateko energia eman behar diogun ies egin desan. Bale. Kalkulatuko dugu energia minimoa. Energia asko ematen badiogu, alde egingo du. Baina kalkulatu nahi dugu zenbatekoa den energia minimo hori justo infinitora heltzeko. Eta horrek esan nahi du gorputza infinitora eramaten dugunean, justo heltzen denean bere abiadura 0 izango dela. Argudio berdin erabili genuen ies abiadura kalkulatzeko. Beraz, ez bada oso ondo ulertu, begiratu bideo hori, horretan hobeto azaltzen dugulako. Vale. Baina horrek esan nahi duena da, infinitoan, V infinitoan gaudenean, izan behar dela 0. Eta bi idei hauek kontuan hartuta, kalkulatuko dugu zein den energia mekaniko infinitoan, eta ikusiko dugu hau eta honen arteko aldea zenbatekoa den. Ahaztu horretik, hemen negatibo bat daukagu, ahaztu zaila negatibo hau hemen agertzen zaigu. Daukagun energia mekanikoa negatiboa da. Esan dugun bezala, infinituan energia mekanikoa, alde batetik daukagu energia potentziala eta bestetik energia zinetikoa. Norbaitik galdetzen badio bere buruari. Eta orain zergaitik ez dugu erabiltzen formula hau. Infinituan gaudenean ez gara egongo orbita infinito bat egiten, gure helburua da infinitora heltzea. Eta formula hau bakarrik du, energia mekaniko orbitala bakarrik balio du gorputz bat beste gorputz baten inguruan orbitak ematen dituenean energia kalkulatzeko. Beraz, infinituan gaudenean nola ez gauden orbitak emoten, ezin dugu formula hau erabili. Eta joan margara erabiltzera energia mekanikoaren adierazpen orokorra. Behin hori daukagunean, fijatzen bagara, hemen posizioa infinito izango denez, hau 0 izango da zerbait zati infinito 0 ematen duelako. Eta justu oraintzi berden esaldu dugun bezala, infinitoan gaudenean nahi dugu abiadura 0 izatea. Beraz, energia zinetikoa baitere 0 izango da. 0 gehi 0, energia mekanikoa infinitoan 0 izango da. Eta konparatzen badugu, lehen geneukan energia zen negatiba, -78,43 bider 10^7. Eta lortu nahi duguna da 0. Hasieran hau badukagu, eta gero hau lortu nahi badugu, nahiko argia da, gehitzen badiogu oneri justu hau positiboan, lortuko dugu, energia mekanikoa 0 izatea. Beraz, delta E azkenean dela infinituan daukagun energia, ken gure orbitan daukagun energia, izango da 0 ken 78,43 bider 10^7, eta maitza izango da, justo negatibo honekin positiboa bihurtzen da, 78,43 bider 10^7 joule. Eta hori izango da, gure gorputzari eman behar diogun energia daukagun orbitatik infinitora heltzeko. Azkenengo apuntea. Energia negatibo honek adierazten duena da, hemen dagoenean gorputza lotuta dagoela beste gorputz honetara. Nola honek eragiten dion eremu gravitatorio batekin elkarrazio ingravitatoria, indar bat egiten dio, orduan negatibo honek adierazten du nolabait pairatzen duela indar hori eta energia negatiboa daukala lotuta itxatzita dagoelako. Behin infinitora heltzeran, energia 0 bihurtzen da zergaitik alde egin duelako eremu gravitatoriotik. Eta nik uste dut honekin nahikoa dela ariketa honetan.